Kaixo, lagunak. Beitu, gaur azalduko dizuet, liburuak, liburutegian hartzen ditugunean, itzuli egin behar dira, ezta? Orduan, imaginatu, ni natorrela liburutegira, eta esaten dut, nahi dut eraman liburu hau. Orduan, ematen diot, liburu zainari. Zer egingo du berak? Hartuko du boligrafoa, eta hemen idatziko du, bueltatzeko, itzultzeko eguna, bale? Ipiniko du adibidez. 10, 3, 17. Adibidez. Hau da, bueltatu behar duzu martxoaren 10ean. Eta ja, eramaten duzu liburua etxera, ezta? Eta basoaz etxera. La, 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 la. Etxera eltzen zara, eta lehenengo gauza zer egin behar duzu. Joango zara egutegira, etxean daukasuna, gu adibidez daukagu hau, hemen, eta orduan zer egin behar duzu. Hartu liburua, zabaldu eta begiratu data. Eta bilatu behar duzu, esan behar duzu. A ber, martxoaren 10. Bale. A ber, noa martxora, eta hemen dago martxoaren 10. Bilatzen dut. Eta adibidez hartzen duzu rotzolki potoloa, eta esaten duzu, markatuko dut. 10. Horrela. Eta gero, egiten duzu, adibidez, liburu baten marraskitxoa, ezta? Izan alda horrela liburu bat zabalik eta hemen letrekin, adibidez, eta horrela badakizu martxoaren 10ean liburua bueltatu behar duzula liburutegira. Zelako truko ona, Eta kontuz apuntatzen duzunean, lehenengo begiratu liburuan, torri kamaragila, lehenengo begiratu liburuan, begiratu, ondo, eta gero, etorri, eta gero, begiratu egutegian, amartxoa, ez, kontuz, ez egin, apiri 10, ez, hori gehiago da, hori denbora gehiago da, martxoaren 10, ondo apuntatu. Ulertu da, ez da, lagunak? Bueno, laguntxoak eta badakizue, arazoak, alakezkak, hemen dago, liburuneska, agur!